Nafarroan indar nahiko izan dugu erregimena, instituzioetatik eta agintetik bidaltzeko. Hemen bidea argi eta garbi ikusi dugu, indarrak metatu eta indar handia erakutsi. Hori da abenduaren 20an ere egin behar duguna, eta hortarako ere Labriten bian egongo naiz. Sei urteren ostean berriro ere Iruñeko kaleetan nago, eta desiatzen nago zuek denokin batera konpartitzeko eta partekatzeko Nafarroan eta Euskal Herrian aldaketa betikoa egingo duen mugimendua. Dei egiten dizue guztioi, datorren abenduaren bian Labriten egingo den ekitaldian parte hartzera. El cambio social que necesita la mayoría trabajadora de Navarra no cabe en la monarquía española. El cambio social lo tenemos que hacer entre todos y todas en Navarra, en Euskal Herria. El cambio social tenemos que impulsarlo el 2 en el Labrit y el 20 apoyando a Sabino, un sindicalista hecho y derecho con el que todos y todas nos sentimos perfectamente representados para defender la ruptura democrática, para defender el derecho a decidir y para defender un nuevo modelo económico y social para Navarra, para Euskal Herria. Ba, gazteok ere erregimenari aurre egiteko eta gure bizitza eta burujabetza aurrera eramateko ezinbestekoa dugu borroka egitea, hortan tinko jarraituko dugu eta horregatik tresnetako bat erabakitzeko eskubidea da eta Labriten egonen gara abenduaren bian, partida hau jokatzeko prest gaude eta irabazteragoaz. Abe!